Bilboko Bizkaia pilotalekotik, arratsaldeon dizuela jaun andreok, arratsaldeon dizuela pilotazaleok. Gaur bi partidako jaialdia izango dugu, biak ere txapelketakoak izango dira, promozio mailakoak emango dio. Hasiera jaialdiari eta jokatuko duten bi bikoteak, Victor eta Gaskue batetik, Zabala eta Oier Etxebarria bestetik, alegia Errioxarren arteko lehia izango dugu aurreko kuadroetan. Eta ondoren berriz, maila nagusiari dagokion partidan, Ezkurdiak eta Tolosak jokatuko dute hirugarren puntuaren bila, bost dituzte, Irribarriak eta Rezustak eta favorito argixamarrak izango dira ezkerrak dirudienez, naiz eta hori laster jakingo dugun Elenaren bitartez. Abel Barriola, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xabier. Ongi. Bai, oso ongi, bai. Bueno, partida ederra dauzkagu, favorito argixamarrak izango direla ematen du, bi ezkerrak zugere ala ikusten alduzu. Bai, aurretik behintzat favorito xamarre ematen du, ez? Batez ere dielako bikote bat, bikoteonek asko estitzen do, atzelari aurkaria, ahala hundiko bikotea da, eta ikusi du txapelketa hontan, ez? Galduitu, partiduk. Baino irabazi dituenen ere asko emanez eta gaina erakustaldia handi bat emanta da Zumaian. Beraz, nik uste favorito. Berak izan nahi dela, baino egia da Ezkurdia eta Tolosak gora egin duela, bereziki Tolosak eta berea jokatzen baldin badue, dudik ez dau bere aukerak ere izanen dituela. Eta gainera, urtengo txapelketan askotan ari dira galtzen favoritoak. Elena Azpeitia, arratsaldeon. Arratsaldeon, bioi. Pilota zaleok, arratsaldeon. Ez du gaur traba hundirik izango, ala? Ez du ematen, itxura triste xamarra dauka Bizkaia pilotalekoak, oraindik goiza, oraindik falta da, baina tira, armailak nahiko utxik ikusten ditugu, eta pronostikoei dagokienez, ba, Abelek esan duena, lehen partida honetan irekia pronostikoa, dirua parean aterako omen da, eta bigarrenean oso favorito Irribarri eta Rezusta bi ezkerrak, dirua doblean aterako omen da Gipuzkoarren alde. Bueno, ba, gaur Irribarriak eta Rezustak irabaziko balute, bigarren postuan berdinduta geratuko lirateke hiru bikote. Atzo galdu egin zuten Lasok eta Imatzek, 6 puntu dituzte haiek, atzo irabazi egin zuten Altunak eta Martijak haiek beste 6, eta beraz berdinketa bikoitza izan daiteke gaur ezkerrak irabaziko balute, bestela berriz, eta gauzak be aldetik ere estutzen hasiko lirateke. Hauxe beraz, gure gaurko eskaintza, arratsaldeko bostak bost minutu gutxi dira, bostetan txanko, hasteko moduan izango gara. Bilboko Bizkaia pilotalekua. Arratsaldeko bostak dira eta berehala emango diote hasiera jaialdiari. Victor eta Gaskue eta Zabala eta Etxebarria bikoteen artekoa izango dugu lehendabiziko partida. Aurtengo binakako promozio txapelketari dagokiona, 2021an hasi eta zatirik handiena 2022an jokatzen ari dena eta jokatuko dena. Eta, bueno, oso hasiera kaskarra eman zion txapelketari Victor Gaskue bikoteak, baina gauzak erki aldatu zaizkie. Asko aldatu zaizkie. Pentsatu zenbat aldatu zaizkien, lehenengo lau jardunalditan galdu intzuen, eta gaur irabaziko balue, hirugarrenekin berdin juta galdituko lirateke, oker ez banago. Eta bai, bikotenek gora indo. Eta nik uste zergatik nagusie Victor bera dela, oso ongi jokatzen nahi da azkeneko partiutan, berekin batera, no, bera idazta martzen normala den bezala, veteranoena bera da, eta berekin batera Gasku ere, apiskenaka ofizioa ikasten, lasaiago jokatzen, partiutik partidura, eta gero eta hobekio jokatzen, eta batez ere, seguruago jokatzen ari da. Sakea, ezkara itarraren zat. Eta bestalde batetik urdinak, eh? Hauek txapelketa hasi ziren ezkeroztik, hola xibili di asteburu bat irabazi, beste bat galdu, beste bat irabazi, hola xe dabiltz, eta bikote ederra da, paperean behintzat, teorian behintzat, Zabalak ahala hundiko aurrelari da, postura guztiak dituna, egie da, binaka bino, mano-mano eta lauterdian, bere lan aipagarrigoa dela, nola bat esaterren, binaka, beti geixiago, kostatu izan du zaio irabaztea, debuta egin duenetik, eta atzean Oier Etxebarria seguru ikaragarria da.
pilota gutxi galdu eta ia beti bere lana oso ongi egiten du. Holako pilotari gaztentzako, Zabala bezalakoentzako, izan daiteken atzelaririk onenetakoa dudai gabe. Gustuko pilota aukeratu eta lanerako prest dira lau mutilek. Eta sailkapenen beren biak berdin dut hau errezpan hau, bi bikotek, lau punturekin. Beraz, alaxe da, bai. Bai. Gaur irabazten duena koskatxo aterako dio. Sakea beraz. Ezkara gitarraren zat eta hasi da partida. Atzera Victorre, gerraz. Bueno, eta jaialdiak bi partida dituela esan dizu, jaialdiak berak hiru ditu, guk bi emango ditugu. Hirugarrena Egiguren eta Untoria eta Salaberria eta Erostarbe bikoteen artekoa izango da. Victor. Zortzitik Etxebarria. Urrundik txokora. Eta ongi iritsi da, baina baztertu egin zaio eta oina ez duen ongi jarri edo erdi errenka dabil. Eta hasiera honetan lehenengo tantoa da, baina txokora eta txokora saietu da Victor, eh? Txokora mugitu arazi nahi amezela. Zabala. Bat eta huts. Egun urdin diote artekariek. Victorren sakea. Ezkerra irez erantzun dio, eskuan eharki sartu zaio, baina gehiegi irekitakoa izan da, bi eta huts. Elkarren kontra lehen itzulian jokatutako partidan. Abenduaren seian Tolosan jokatutakoan, Zabala eta Etxebarria nagusitu ziren 22 eta 11. Eta emaitza berbera izan zen, Bergaran, Ezkurdia Tolosa eta Irribarri Arrazustaren artekoan. Ezkerreko 22 eta 11 irabazi zieten Ezkurdia eta Tolosari. Victorren sakea. Lauterdian pumpa, luze ateratakoa eta bizi. Amar eta laur denean baztertutakoa, baina eraman egin du Igorreztarrak. Hau erreboteko zulora zijoan. Eraman aurreratu eta sotamanoz. Hau ere urrutira. Lan zailak atzelari bizkaitarraren zat, baina orain arte, tantonetan denak eraman ditu. Bai. Egurrean, Victor, eh? Egurrean, bai. Zan du. Azkeneko partiduetan bereziki osongi jokatzen nahi dela, bizi errematatzen ere asmatzen. Eta siera, alaxeko eman dio. Hala eta guztiz, tanto urdinen zat izan da. Gaskueren eskuinka da. Obera loratua bete-betean goiko txapara. Zenba balio izan dudun, Oier Etxebarrian lanak. Hemen pilota oso zaile geraman ditu, eutxi, garai baten esaten zen bezala, templatu, alden bezala pilota, eta beida, azkenen berentzako tantoa. Zabala! Sake gurutzatua. Ezker zeharra luze. Ongi, Victor. Eraman, Javik. Andoniren eskuinka da ona. Este bat. Victorren ezkerra ide indartsua. Geitsi,
Ez nahi bezala. Eta Zabala atzeraka etorri eta jo behar izan du, baina ala eta guztiz pilota garbia zuen oso, ematera joan da. Besagain utsegin eta txapapera joan zaio. Hiru eta bat! Bai, nik uste kontraerasorako baliatu nahizula, hori Oierretxe Barriak hor gestuekin adirazi dio, hartu altuera eta kendu eta eman denbora zure buruari. Baina bi pilotari hauek, Victor Berare bai, hor aurreko saltsa hori gustatzen zaie, eraso kontraeraso hortan jokatzea. Eta bi aldiz jokatu edo hiru aldiz Victorrek hanketara, hemen Zabalen gantxoz jo eta pixka bat bere tokitik ateratzera, eta azkenen lortu du berak nahizuna. Sake gurutzatua, eraman Oierre. Eskatu eta atzeratu. Eta ezkerrera gainea. Eraman Andoni, gero txokoa zaintzera biatu da, gantxoa Zabalera. Eraman nolabait, irriste egin du baina. Kanpora. Bigarren tanto urdinentzat. Irristindo bai, gainekoan baliatu nahiko zuen kontraerasoan edo berriz Zabala berari jokatzeko, ongi iritsi baita. Hemen ikusiko da, zuzenen abitu da. Hortxe guzu, esku inoinak. Ies egin dio. Laparaste egin du. Ezkara gitarrak eta... Oinak inkatu gabe, zailda gauza honik egitea pilotan. Zabala, beste gantxo bat, kanpora, ez da bilero oso. Dut uste, denak ere, nahiko deser oso abiltzala. Oraindik asentatu gabe ikusten ditut. Gusto guain arte zuzenen Victor eta Oierretxe Barria bera idiela, seguro aski, gerore bai, nik uste kontutan hartu behar dela, frontisetik irtera handia dauke pilota honek, Eta gero lurrean ez da azpitik ibiltzen dena, baina bai, bote arroxa marra hartzen duena eta kuadro dexente ibiltzen dena. Bako pilota bak izo, kontrolatu inbar direbe, pilota bizi die, esan bezala frontisetik azkarra ateratzen dinak, eta askotan behar den momentuan jotzea, zailago izaten da pilota klase hauekin. Izi eta luze, sakea. Eutsi Oierre. Arra! Zerantzua jo duen. Zoragarria. Sakea ere indarra hundian eta luze ateratakoa. Zenbat irabazten duen aurrelari guzinak, noski bino Victorren jokuk bere gantxo horre funtzionatzen duen, Berez, eskuin horrekin, berak zuloak irikitzen baititxo, bere bururi aukera sortzen dazkio, eta fin daunen errematen. Jotari oso arriskutsu eda. Bien tartera. Zabalak punpalaster eramateko alegina egin du, baina ez dabil bat ere gustura. Logroño arra. Baina eta hor bintartera moztu do, luze xamar moztu do, beretzako hanketara. Zaila baditxo, bi hola seinak, bat Zabalen gantxoakin hanketara iota eta hogan moztuta. Eta horari da Oier aurrelaria lasaitu nahi dik eta... Victor Esteban. Luze, indartsu berriz ere. Zazpiko arrastoa ur bertan garabile, Zaketan.
Beste gantxo hon bat. Era Mazabalak. Joko handeza da. Garra! Zetante! Lehen da bizi, sake indartsu eta luzea. Gero aurrelaria Zabalean behartu eta bere lekutik atera. Eta azkenik txokoan inako goxo-goxoa atzelariari denborarik eman gabe. Ez dute etenaldirik eskatu. Baina zintzurra ustitzera etorri dira bi urdinak hor dituzue. Eta Victor beste gauzen arte sakekin miniken nahi da, eh? Ez da, tanto zuzenik ez doin, okerrezpan hau, bino bai oso luze sakatzen, bigarren pilota nahiko frontisetik nahiko hurbil hartzen do, eta batez ere bere eskuin horrekin, bigarren pilota kada horren ondoren zulo hundik irikitzen nahi da. Eta aukerak etortzen nahi zaizkio. Tanto bukatzeko. Bukatzeko edo aurkarik dantzan jartzeko. Orain askoz ere laburrago ateratakoa, baina hori ere gaiztoa. Etxebarria. Nondik, eh? Lauetik, eh? Ongi oier! Bikain. Pilotak da, aparte izan da. Bai. Nora ino jo duen. Eta oraingoan bai, orain arte pilota bat berarekin jokatu dituzte tanto guztiak. Korriek ateratakoa izan da, baina urdinek aresekin segitzea erabaki dute. Aldatzeko aukera izan dutenean ere, baina oraingoan bai, oraingoan aldatu dute. Bai, eta hor ikusi da, Xabier, Oierren pilotaka da ederra izan du da, baina ze buelo hartu du esaten den bezala, eh? Bai. Altuera handi hartu dut, ikusten da hemen atzetik jokatzeko etzela errez aurreko pilota hori. Buelo ikeragarri, altura ikeragarri hartzen baito. Oso egalaria bai, gotetsua. Victor, txokora. Berriz ere txokora, hor da Oier. Eutxi. Ongi, Zabala. Andoni Gaskue. Oso pilota gara gutxi ditu joak, Gaskue. Amasei besterik ez. Victor, olea indartsua. Eutsi Zabalak. Gantxoa. Guzti gatzak ide, eh? Ezkar zeharra kantxa erditik Zabalera. Berriz. Oztu Zabalak. Gaskue. Horre sartu egin da. Asko sartzen, eta urrutitik, eh? Bai, pilotaka kobratu beharrean edo ez dakit zer da. Garra. Hala, ematen du, eh? Pilotaka kobratu behar duela. Zenbat eta gehiago jo. Orduan eta soldata handiagoa. Ba, 8 eta 3 aurretik doaz, eta pentsa zer nolako aldea dagoen. 11 tanto jokatuta, 18 pilotaka jo ditu Gaskuek. Tantuko bi ere ez. Eta Victorrek berriz, 45. Alde ikaragarria. Urdinetan, Zabalak, 30. Etxebarriak, 28. Horra, oso alde txikia da.
Eta presio ikaragarri esartzen nahi zaio Victor Zabalari, oain ikusten da, baskotan pasatzea joan nahi do, kentzea pilota, baina urrutitik sartzen nahi baita Victor, eta urrutitik sartu, eta ematen pilota, igaz bada urrutitik sartzea, baina deus ezikea pilotari, baina ez ez, gatza ematen nahi zaio. Tanto hau, ze grazik inokatu duen, eta parta izan du dela. Aurreratu eta ezker sotamanoz oso ongi Victor. Sokora. Zabala. Kaskue. Zazpitik, ongi. Eherki. Bai, eta hoi arrere. Urrundi baina sartu egin da berriz ere, Victor. Kaskue. Ongi, moldatu da eta ezkerrea gainea. Bai, oso txokoan zegoen eta... Ematera, gozatu, Zabala gehixeago. Otamanoa urrutira etorri zaio, Oiarri. Hor bide luzea egin behar izan du. Eta azkenean, ez da behar bezain eroso iritsi pilota horretara, bederatzi eta hiru, eta oraingoan zintzurra guzti bakarrik ez. Gainera, etenaldia eskatu eta esertzea erabaki dute, iragarkietaragoaz. Bederatzi eta hiru aurretik promozioko partidan Victor eta Gaskue, Zabala eta Etxebarriaren aurka, ea zer dioskun partida nagusiko protagonistetako batek, Joseba Ezkurdiak. Joseba Ezkurdiak, arratsaldeon. Ondo? Bai, ondo. Gogokin, ilusioz, da ber, ba, ze basatzen arratsalde honetan. Ez usteko emateko prest? Bai, bueno, gugureitea, partiu honbat itxeko intuntziokin, kompetitzea, haber lortzen deun, partiu zaila daukeula, bikote gogorra aurren, bi jotzaia handi, baino Xabi izan dituen aste guztien zehar, gugureitea malimea dugu aukerak izango ditugu, partiu aurratatzeko, eta berba, lortzen deun. Bueno, aleginak da bi egingo dituzte aurkariek zu jokoan sartu ezaitezen, Joseba? Bai, bueno, nik behaien jokue hola da ez azkenen, Eusin bikoten kontra ba behaien joko nik uste atzen kargatzea dela, gaurren dakutenen ba garbia bortun bukatzeko. Eta bueno, lehengo asten partidu oso batin da datoz, konfiantza zueteta. Eta ber, ni saietuko naiz ba ritmo aldatzen, partidua pixkat erotzen, eta ber, balortzen den. Oraindik kontuak ateratzen zaizkietzo, Joseba? Bueno, bizi gaude, eta bizi gauden bitartean borrokan segitu gara da. Orduan garbi dago, partiduz partidu joan, gaur gaurkoa, gaur partidu bat dituko ilusioz, kompetitzea, dena frontegin uztea, eta esan dena, hoi lortzen badeu, dena uzten badeu, eta gurea onkikia badeu, aukerak izan ditugu. Zuerte izan da, eskerrek asko. Zure asko lehena. Egoera oso oso zaila. Bikote honek. Bederatzi partida jokatu eta bi besterik ez, irabaziak. Baina gaurko irabaziko balute, ba, seigarren postua puntu bakarrera lukete. Hala da. Bai, bai, eta gauza gehiago badio kontutan hartzeko, ez batetik bi bikotek oso partidu ona itetik datoz eta gero zu gaipatu dozona. Gaur irabaziko balue hiru puntuekin geldituko lirateke. Gero bigarren itzuli etorriko da. Ta bigarren itzulin baikoko lau bikote izango ditu eta bi aurkari zuzena die, Urrutiko Etxea eta Aranguren, eta bestea zein, bestea... Besteak Urrutiko Etxea eta Aranguren eta Jaka eta Mariezkurrena. Hori da, Jaka eta Mariezkurrena. Gero, egie da, Peña eta Albizu, bi puntutre eukiko lehiuzkela, baina urrengo azten jokatzen duela. Eta irabaziko le puntu batera eta lehenengo itzulin irabazi edioa, tantea bereien aldeko izango litzeke, beraz, gauzo hiri denai behitu imartzaio eta ez daude guen dela bi aste zeuden bezala. Hori argi dau.
Naiz eta guan diken, zaila izan. Hai, hemen, igarren itzuliko partidak jokatzen ari dira, baina orain arte, denak enpresa bereko bikoteen artekoak izan dira. Eta datorren astetik aurrera ia, nahasten hasiko dira, elkarren kontra jokatzen, eta lau jardunaldi, azken lau jardunaldi oso oso trinkoak eta bai. Intereskarriak izango ditu gaur. Bueno, hau ederki moztutakoa izan bai. Da, bildu baino gehiago egin du gainera, eman egin dio. Eta Zabalak ezin jaso, 10 eta 3. Eira, hemen, dezente behartu du, bai, baina, bai. Alere, oso ongi bildua. Abiadurarekin gainera. Hau ez da, horreko tantoak bezalako izan du Victor, hor lauen jarrita dinbidan balde batea eta bestera, hemen, defentsan, indo tanto hori, nik uste nahi bine hobekio gurutzatu dula, horrezker bareta, hor suerte txarpixo bat egitu du Zabalak egi esan. Eta ikusiko du, partidean ondik din, baina momentuz, ez du, ematen gorrik markagailun aurretik joateaz gain, jokun beren ere, hemen atzen Oier Etxebarri ez da inausitzen, Gaskue seguru da, naiz eta pilota bat galdu, hemen eskuinekin eta ongi muitzen, eta pilota oso gutxi galtzen, ez da txapelketa hasierako Gaskue, eta gero aurren Victor nausitzen nahi da. Ezkerra irea luze. Ez dute, elkar behar bezala ulertu nolabait jaso bizkaitarrak. Pilota garbia Andonik, ez behar bezala aprobetsatua. Ezkerra irea luze Victorrek, ematen ari da. Asko ematen, asko ematen. Bai. Eta erabat nagusi da, 11 eta 3. Beinat Rezustadu ondoan Elenak. Beinat Rezusta, arratsaldeon. Zaldeon. Ondo? Ondo, ondo, ja, aste ja berotzen astekotan. Gisa esan, ba, bueno, astean dabe entramentu batzuk inda, entramentu nahiko honak inda, eta bebi, goguakin. Eta animoz gainezka, liderrei irabazketa gero. Bai, batzuk galtzeti gentozen, azkenengo astean usteot bai, bai ikerda baini partidu hona inda, puntu importantia eta arata, baina bueno, honi segidia ematen saiatu bihar, haber, ba, bueno, goiko burruka horretan sartzeko puntu importantia litzake gaurkoa be, eta bueno, abertaratzen dut. Puntu garrantzitsua zeuk aipatu duzu, irabazi ezkero, hortxe burrukan, esango nukenik, lehen postuaren borrokan sartuko zinatekelako bete-betean. Bai, dana nahiko estu ikusten da, eta bueno, puntu baten gora beran, ba, bueno, behira, eotetik gora behira jartzea, ba, bueno, pasatzia da, obintzat, piskatatzekoa, ba, bueno, urrutitxua eukitzera, eta bueno, esatotena, astetik astera pagauzak ondo itxen saiatu bihar, basan duguna, haul puntua lortu eskero ba, goiko burka horretan bete-betian sartuko ginak, eta esan dutena, bixo guztatu horreko asteko sensazio on horrekin, ondo entarnauta garela, eta bueno, aberra ondo jogatzen dut. Bueno, ze partidu irudikatu behar dugu, behar bada bi baten kontra, ez? Baina pixka bat hortik jo dezake partiduak. Bueno, saiatu inbiako ga, ez? Guztot aste isa denetan iguala esaten daula, baina guk lehen gointzat hortan saiatu biga, ba, velozidea eman, aber zulua zabaltzen ditugun, era peira bastetik atoz eta seguru konfiantziakin darela, baina bueno, saiatuko gale lehen gointzat aber Xabiri pixkat jokua kargatzen asmatzen daun, eta gero beti esaten dana, tantua bukatu egin bidia, jota bakarrik besto irabaziko, baina bueno, asera seatik ondo azten gan, eta bizo ondo joatzen dut. Suerte izan, eskerrik asko bainat. Bale, eskerrik asko. Lehenguan txapeldunak menderatu zituzten, menderatu bakarrik ez, gaitzeko pasaldia eman zieten, 22 eta 7 menderatu zituzten Zumaian. Gaur berriz, azken postuan doan bikotearen kontra jokatuko dute, baina auskalo zer gerta daitekeen, hemen 12 eta 3, gero eta alde handiagoa, bere alagaitu zuen bigarren erdiarekin.
Ba, amabi eta iru aurretik Victor eta Gaskue. Gaskue oso eroso jokatzen, Victor ari da partida usten, eta urdinak erabat ezinean dabiltza. Eta launa puntu dituztela esan dizuegu, eta baita lehen itzuliko partida aixi irabazi zutela ere urdinak. Ba, orduan amaika tantoz irabazi zuten, ia beste horremesteko aldea atera diete, eta hori ere kontutan hartzeko izan daiteke azkenean. Alaxe da, eta partio hasieran ezinezkoa bezala zirudien hori, baino... Ba, bide hori dara bate. Bide hori dara ma, bai. Gaurko partidekin amaituko da amargarren jardunaldia, eta jardunaldiko pilotaririk oberena hautatzeko lan horretan jarraitzen dugu maila nagusian. EITB.eus zeharmarra pilota helbidean sarturik, hautaketan laguntzeko aukera hortxe duzue, eta zozketan, kamiseta baten zozketan sartuko zaituztegu parte hartzen duzuen ikusleok. Atzera Zabalak, erra! Bikain Andoni. Ezkerra idea indarsu. Bosteaino atea do, eh? Bien tartera bizi. Atzelariak eskatu erren Victorrek bereak jodu. Gaskue. Ona pilotaka dau, oso onare. Naiko indo, oi errek. Atzeraka etorri eta eutsi Zabalak. Victorrek txokoan deja da, alamoduzkoa, txokora Zabalak ere. Egindagorik ez du oraindik. Javi Zabalak. Bolea. Horre sartu eginda, ezkara gitarra. Ezkar zeharrona. Keinu. Urrutira atorrau. Ongi eraman du Gaskuek. Gantxoa, ez behar bezain gurutzatu gaur dea. Eharki eskatua. Eta ongi bildua. Hortan oso ongi da Gaskue, eh? Agintzen, atzetik. Zabalean deja da. Hopi, benetan. Ama iru eta iru. Alde ikaragarria, kantxan eta emaitzan. Eta intensitate handikin nahi da jokatzen, hau da abiadura eman ez, bere pilotari, bere pilotakadei, baina bizpairu baditxo, goxo-goxo bukatuk ere bai, hortan ere asmatzen nahi da, Victor. Bai, da, hau ere. Txokoan erki egindako tejada bat izan du, hau ozta baina barruan. Dotorea. Hanpotik beti zaila ematen duna da, askotan gertatu zaio dena, intentsitate ikaragarrekin jokatu, eta gero ia, bueno, bigarren zatin jetxi edo ezin eutxi intentsitate horre, baina guain arte behintzat, abiadura handia ematen eta intentsitate horreri oso ongi eusten, bera puskatzen partidue. Beste maila baterak usten ari da. Eutxi oierrek. Erki Gaskuen. Hau ere ezkerrea. Gaintze bat. Gaina. Beno, ba, amalau eta iru. Amaika tantoz irabazi zuten urdinek, amaika tantoz aurretik doaz gorriak. Eta, haze, erreakzioa izan duen bikote honek. Beraiek jokatutako azkeneko lauek, elkarrekin jokatutakoak irabazin ditue. Eta hau irabaziko balue, bosgarrena. Eta guain gaina ikusten die, Victor hasieratik asko jokatzen, eta Gaskue bera lasaiago bezala ikusten da, eh? Ez dakit, azita den hitza, baino kolpea tiratzen, eta kantxan eroso ikusten da, oso.
beste bat. Hau ere, bikainia izan da. Amabost eta iru eta aire egindakoak sei ditu. Beste iru dejadaz, bederatzi egindako alerik galdu gabe. Eta Zabalaren datuak berriz, haze aldea dagoen, Zabalak egindakorik ez, bost galdutako. Estadistikak esaten duena, eta estadistiketaz aparte, nola behartzen nahi den aurkarik. Eta Zabala berare nola iden partidutik ateratzen, Victor. Askotan hemen Zabal aldera, kontrakantxoko egurretara, txoko aldera urrengoan, erabat deseroso dauke. Sakea luze indartsu, bederatzi terditik, eraman Oier Etxebarriak, atzera Victorrek. Zabala, esua luza-luza egin da indarrean. Ongi eskatutakoa. Zazpiter ditik gaskue erki. Atzera Zabalak. Gantxoa! Ongi, Victor. Erkiando nire. Ez, tusartzeko izan. Atzelariak eskatu arren, Victorrek berak atzera. Gantxoa. Eutsi Zabalak. Ez, zertan ez du asmatu. Erasoan saiatu denetan, tantorik egin ezin, erasoan galdutakoa gaur, egira, gauza zaila egiten hasi da, zaila da, hor, bebetik efektuarekin Zabaleko arrastoan neurtzea, eta lan zailak dira. Sei galdutako. Erraz iritsi, baina egin ere errazena egin du, deja da. Gaskue. Gaskua. Eta manoa, eutxi handoni. Atzera, berki. Ezkerra ginere, eh? Hola kendu dio. Ongi eskatu, eh? Eta ongi iramana. Oinkoan behartzen nahi dieba urdinek, eh? Gorrik. Hortzegoan, minio pilo, jokaldi zaile zen. Horrukitu da baitzetorren tazpitik. Minio, dena ateratzen nahi baitzaio. Hau Victor erikusi dio intentsitate horrekin jokatu eta oinbeste olako revoluzioetan jokatzen duzunen galdure errezago egiten da eta behin minio gehiotan ikusi dio, ba, in zoragarri bai minio galdure bai desente minio gaur iken askoa da eta galdu oso gutxi. Hau, lehenengoa okerrezpan hau. Amasei eta lau dizteala. Ba, Victor regaldutako lehen bizikoa, bai. Lau eta amasei.
partida irabaztea zail dute oso, baina amabi tanto egiten meintza saiatu behar lukete. Elkarren arteko tanteoa alde izateko, hor ikusi duzue pilotaren larrua erabat etenda zegoela. Eta baztertu egin behar izan duten oski pilota hori. Txaparen ertza jota edo. Oier. Ongi. Bila doa zabala txokoan erki duzitakoa. Tira, bat egin du. Pilotaka da ona izan da Oierrena. Eta zulo haundia geratu da hor, eta oraingoan, bai, oraingoan baliatu du. Logroñoko aurrelari gazteak. Horretorri da ba, elemizio Oier Etxebarria jo duen pilotaka da bikain hortan. Itor urruti sartu behar izan du dut, eta gantxoa, zuk esan bezala erasoan ezin doa, asmatu, ezin gurutzatu zabil, gantxoa, eta amatzen dugu hainkoan esan dula, bueno, hain txokoan utzi behar di ba. Zabala, joan, azeuan Victor eta hainkoan bukatu do. Anketa berriz. Zabala. Osatu gabea. Etxebarria, lauter ditik, ongi atzeratua. Txokoan pausatua, ez zin behartu. Ongi oiar. Eutsi ultzamarrak. Boleak ala bizia zabalak, ongi Victor defentsan ere. Horain aurreratu eta sotamanoa gaizkioa kanpora joan zaio. 6-6. Ontxe galdu ditu denbora gutxin bi pilotaka da. Bi pilota. Zue. Sartze erabakitu Victorrek, asko sartzen ari da, hasieratik. Ehunda amasei pilotaka da baditu joak. Gaskuek 79. Urdinen artean alde txiki-txikiarekin segitzen dute. Zabalak 72. Oier Etxebarriak bat gutxiago. Hau beste joera bateko pilota da, eh? Urdinak ateratzen duena. Honek frontisetik irtera gutxi edo lurrean ere bueno, ez do bote arroa edo beste modu bateko botea do. Eta Zabala berare jokun sartzeko aukera gehiago eta Oier Etxebarria nik esango nuke gehiago gozatzen eta gehiago nausitzen nahi dela atzen pilota honekin. Gehiago gozatzen eskun. Gorriek biek ere pilota Alaixa marranaiago izaten dute. Zaila, eraman du hor, Ormabikoa iritsi eta zeinera da. Iboztu duen. Eraman! Eraman Zabalak, hauai! Hau ez. Hori ez. Bueno. Azet pilota eraman duen Zabalak. Ama zazpi eta sei. Oso tanto nahasia izan da. Defentsan ere ongi Victor, eh? Bai. Hemen Zabala jo dazkion gantxoak eta matematikoak ezti izan du, baina ongi iritsi da, eta ontan hemen ere asko behartu du, eta, ondoren behira. Bueno, hau ongi iritsi da. Victorrek berak behartu du asko bai, Zabala. Eta gero, eman gurutzatu.
Ze pilo zaila sortu den zabala. Oso zaila. Eta gero hor... Bai, azkarrasko zutitu ere. Victor Esteban. Aztertu intzaio, zeharo, Andoniri. Zazpi eta mazazpi. Hai, eta lehen aipatu duzo. Eta amika tantoa gortxe ditu, eh? Hai, hai, hai. Partiu iraultzea zaila izanen duela ematzen do, baino... Ni uste buruten ere hoi eukiko duela. Bizko bat, ia amabi tantutara iristen garen. Nordaki. Ze gertatu jekene menditxapelketa bukatu arte. Horre asko balioko dune doez. Bolea. Eskuinez, zera mandu oiarrek, leku askori gabe. Atzera, Victor. Ba, zez hartada. Ezkerrea. Eta tanto. Sekulako eskuinka da izan da Victorren azkenengo hau. Zer nolako abiadura eta grazia izan duen. Berriz ikusiko dugu hau. Etena egin aurretik begira, eh? Galanta eman dio. Garri-garrien jotako pilotaka da. Errebotera inguratu da. Eta amaika tanto zaurretik, Victor eta Kaskue. Honen ondoren, txapelketa nagusiko partida jokatuko dute Ezkurdiak eta Tolosak, Irribarria eta Rezustaren aurka. Baina lehendabiziko partida honen bukaerak badu interesa, alde haundiarekin doaz, emoziorik ez du partidak, baina amaika tantoren alde hori zaindu beharrekoa da. Bere alagara partida honen azken tantoekin. Emezortzi eta zazpi Victor eta Gaskue aurretik, alde handierekin aurretik, nausi dira. Baina puntua Zaragoko konturik ere bada hemen erabakitzeko. Gaurko puntuak elkarri aurre hartzeko balioko du batetik. Baina... Lehen itzuliko emaitzari ere begiratu behartzaio. Zeharka bederen. Orduan, 22 eta 11 nagusitu ziren Zabala eta Oier Etxebarria. Beste horren besteren aldea dute une honetan gorriek. Victorren sakea. Gaskue. Ona, ezkerrea. Bila jo bateko ez altzuen. Posible da, bai. Gaskue. Hau ere ezker paretara. Gehitxo gurutzatu du. Bai, gehitxo gurutzatu du, bai. Bai, Zabala berare zuzenen joan azegoan, eh? San nahi dut. Ongi indako izantare, nik uste ongi iritsiko zela Zabala. Urdine pilota berdina, gorrik atera due, pilota hau eta berdinekin jokatza erabaki due. Aukerako azun bien hartu du, bida Zabala bera nontzegoan. Arriskatu indo Zabala berak, alde batea do bestera Zabalera etorri da eta asmatu ezun.
Eta zortzi tanto, lau falta. Tantoa bereien alde izateko. Itxe gora. Pilotari berak badaki ere bai, eh? Bai, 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 nik uste presio erantzi hori badutela batzuek zein besteek. Gero izango balitz ere bai azkeneko urtetako txapelketatan eta bueno, ba postuak ez diela erabaki tanteogatik, baino adibide asko baitaude. Azken ere iritsita bai puntu berdinketa eta tanteo hauen alde delako hau zeltatu eta beste kanporata. Adibide asko daude, lehen mailan eta promozio mailan, eta horreatik en pilotarik ere, nik uste gero eta garrantzi gehiago ematen diola horreri. Zabala kaukera polita izan du bigarren kuadroan zuen pilota. Behar bada ezker ormaren itomen pixka batekin, baina oso aurrean eta zulo ikaragarriak zeudela, behira. Zabalera etorria zen Victor urruti zegoen Gaskue 19 eta 9. Badu emozioa partidak, badu, badu. Alde hundiarekin doaz baina. Ongi. Eutsi Oierrek, Victor, gaizki jodu. No, nahiko indo. Asko behartu alere Zabala nahiko egin du, bai, atzera Andonik 9:30-etik eraman Oierrek. Victor, indarrean, jaso nola bait? Erki Victor, boleaz Andoni. Orain atzeraka etorri, denbora badu, jaso Larraintz hartarrak. Ongi Oier. Kantxo ona. Boleaz berriz ere, jaso. Aztertu bintzaio. Olako respetua sartzen duten Victorren keinuek. Bai. Luz, indarsu. Sota manoa. Tanto garrantzitsua da. Olea Zabalak. Otzean irekia, ormabikoa, zoragarria. Ikaina benetan. Oso ona. Azpitik zijoan pilota, indar pixka bat bazeraman, berak ere laguntzen zuen, baina zeinen erki eman dion gurpila. Berak ere eman indio, gurpila eta... Gurpila eta abia dura. Denak eman dizkio. Latera den. Oso otorea izan da. Amar eta 19. Javi Zabalaren sakea. Eraman Andonik. Atzera Zabalak. Eskatu eta atzera ongi. Ederki pausatua. Antxezi joan. Bai. Abiatua zen Oier, baina urrundik eta ez dio denborarik eman. Haine zehatz egin du. Eta indarrean gainera.
oso oso polita uere. Hogei eta hamar! Asko egurruti jarri dore bai, eta benzuk esan bezala. Jo, baino, dezentez lehenago abitu ezen, baino, oso ongine. Oso ongin utzie txokoan. Eta azetatuak, Viktorrek. Bai. Ama bi egindako eta hiru galdutako, Zabalak berriz bi egindako eta zazpi galdutako. Viktor partidua undia da jokatzen. Eta bikote gorrin gasko hoxe txapelketa hasierakin alderatuz, askoze segurugu, pilota ikusten geniona, eskuin bizi edola, hanka bizi ditu, baina galdure dezente aizen galtzen, asko aizen galtzen, baina gaur askoze gutxi hori da galtzen. Eta horrekin batera, irabazteko aukerak ere, askoze handigoa. Gaskue! Atzera. Eraman oierrak biladoa, Viktor. Keinua ona. Atzera, kaskuek. Eutsi sotamanoz. Bolea. Atzera Zabalak. Horein bera sartu da, txokoan efektuarekin. Txokora Viktorrek ere gantxoa bikaina. Amaika garrena urdinentza. Beste bat egitea, komeni. Horrekin, honekin tokiz. Ez da hor lortu kentzea pilota Viktor, baina bai gurutzatu dula, eh? Horrez kuneko txapan ondoan. Osongi. Bai. Eira, zulo ondia zegoen, baina doktore irekitako izan da. Hortan ibili da partidu guzin ezinen. Gantxoz eta sartu denetan ezin gurutzatu, ezin bihurritu. Eta kanpora joan dakoak batzuk bai. Ezin neurtu. Ezin kabitu. Zabala. Tanto bat falta du, eh? Tanteo beren alde izateko. Txapara joan zaio. Beno bat, tanteoa, elkarren artekoa. Alde lukete urdinek. Baina, puntu bat gehiago izango dute gorriek. Eta gero ikusi egin beharko da, berdinketarik balitz ere, bibikote hauen artean bakarrik litzatekeen, edo hirugarren basartuko dute litzatekeen, eta hori zenbaketak aldatu egiten bai dira. Javi Zabala. Jarri da, ongi atzeratu du. Viktor gozatu gabea, barruan bildu eierre. Ongi, asko. Oso ongi. Pilotaka da, bizi-bizia izan da, asko arrotu gabea, baina bizi-bizia eta ezker hormara. Hogeita bat eta hamabi. Hortan ere dena soka bat izaten da, eta gaur ezkerparetan pilota asko idazartzen gaskue, eh? Ukitzez aparte hause bezala xere, ezkerparetan sartzen. Eta soka bat izaten dela esaten gion beti lasai egoiaten zanen pilota gana, hobekio sartzen zanen, berez ere errezago harrimatzen da. Intentzio hori izan edo ez izan. Viktorren azken sakea. Kanpora joan zaio. Bi metroen okerra izan du gainera. Amairu eta hogeita bat. Zabalak eman indio boleari azkarretorre zaio frontxe ukitxo ondoren. Eta ez dugu bate ongi neurtu ez, Viktorrek. Azkenea pilotakak dezente, eh? Bosteun eta bat.
Bai, nik uste hor urdinek pilota aldatu duenen, pilota bajuxego bat hartu duen frontisetik irtera gutxiozuna, eta horrekin batea, partidue gehiago gortzea lortu duen Victorere jokun gutxizio sartzea, eta indituen tanto gehienak ordu ezkeroztik inditu ere bai. Antxoa, antxe zegoen, Gultzamarra larraintzarko atzelari gaztea, baina zein izan du pilota hori eraman. Amalau eta hogeita bat. Baina ongin hasi duet antoa Zabala bereziki. Eta partidu joan den bezala, amasei eta irudo, ez da gizien, ba joan diendo, amabosta irudo. Amasei eta iru, bai. Partidu bukatzen, isten, kostatzen nahi zai ebiskoat, eta hori urdine meritu edare, bai noski, etxirik ez du hartu, pilota aldatu du, joko eberare aldatu da biskoat, eta... Eta gero Victorren hasierako aparrura ere pixka bat bere onera etorri da, eta... Atzo ikusi genuen gutxitan ikusten den emaitza horietako bat, hogeita bi eta hiru irabazi zuten Bakaikoak eta Elizegik, Zubizarreta eta Ezkirotzen aurka. Batzuk oso ongi, besteak oso oso justu. Baina atzo galdu zutenak oraindik ere ez daude hain egoera makurrean sailkapenari erreparatuta geroxeago erakutsiko dizuegu. Lehen mailan bost garaipen ez dira aski izan zait iruditzen promozio mailan baietz uste dut. Arro Andoni. Victor. Gantxoa barruan. Ongi bildua. Ezkerra irez, jaso, kaskuek. Hori ere, eraman, bikain. Atzera oierrek. Gantxoa erra izan daba. Merezi zuen horrek tanto izatea, oso bizi irten zaio eskutik. Eta markatu ere, zoragarri markatu du, baina txapara alde egin dio. Hogeita bi eta hamalau. Bueno, Zabalak ez du oso partida erosoa izan, baina tira, bigarren erdian sentsazio besiagoak izan ditu behintzat, eta hurrengoari begira, hurrengo jardunaldiari begira, horrek ere balio du, nahiz eta gaur galdu eta gainera irabazteko itxurarik ez dute une batez ere eman. Hor txeguzu, azken tanto honen bukaeraren errepika, hori benetan pikaina izan da, baina Victorrek eraman, eta azkenengo hau, optorea, baina txapara. Ez dakit, Elenak protagonistarik paote duen ondoan. Bai, Xavier. Aurrera ba. Bai, Victor daukat ondoan. Víctor Esteban, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, se ha costado un poquito cerrar el partido, pero contento, supongo. Sí, nos está costando en general, ¿no? Creo que estos últimos partidos que hemos ganado llevamos todos los días una renta bastante grande, en Donosti, en Zalla, el otro día también, y luego las segundas partes, pues bueno, quizás nos cuesta un poco, ¿no? Y creo que contentos porque hemos conseguido un punto muy importante, pero bueno, el tanteo también es importante y pudiendo haber cerrado algún partido quizás en menos tantos, pero bueno, luego igual se puede pagar. Sí, porque es una pareja que os ganó en Tolosa 22-11 y hoy le habéis ido ganando 16-3, Víctor. Claro, por eso, ¿no? Porque luego en el caso de empate, pues el tanteo también cuenta y eso, ¿no? Pues nos está costando. Pero bueno, hemos ganado el punto, que es lo importante, a una grandísima pareja. Yo creo que es una pareja de las que todos desde el principio contábamos con ellos para que estallan arriba. Y bueno, pues hemos podido ganar, además en un frontón que a Javier en particular le va muy bien. Y contento, ¿no? Sobre todo por Andoni, porque cada día le veo mucho mejor. Creo que con la derecha cada vez pues está arrimando más la pelota a la pared, y si arrimas no te arriman, que al final también
si nos busca a nosotros la pared, sabemos que nos cuesta y bueno, yo creo que haya estado la clave. Quinta victoria consecutiva. ¿Cómo ha cambiado este campeonato para vosotros, Víctor? Sí, ya sabemos que al final la pelota es así, ¿no? Y muchas veces, pues, momentos, rachas y quizás, pues eso, ¿no? Al principio, pues, yo tampoco me esperaba entrar en promoción. Me costó un poco adaptarme y, bueno, yo creo que también Andoni era, pues eso, ¿no? Recién llegado, creo que era importante para él, pues eso, ¿no? El torneo y quizás, pues, nos presionamos en exceso y ahora, pues estamos jugando mejor. Y ahora todas las opciones abiertas para esta pareja. Sí, para esta y para todas, ¿no? Yo creo que hay ahora muchos puntos igualados. Creo que la clave del campeonato va a ser de aquí en adelante. Nosotros, ya te digo, ¿no? Ya hemos hecho bastante estos últimos días y a ver si podemos seguir con la misma racha y tenemos suerte y entramos en la fase final. Sorionak, eskarrik asko. Vale, soy. Bueno, va. 22:14. Irabazirik, begira zer nolako estatistikak utzi dizkigun partida honek, zer nolako datua. Victorrek 12 egindako izan ditu, galdutakoak 4. Zabalarenak baino asko zere datu hobeak. Logroñoarrak 4 egindako, 8 galdutako. Biparetaz bat izan dugu Zabalarena oso otorea. Baina egindako gutxi horietako bat izan da, Dejadaz 3-3 Victorrenak. Airez 7 egin ditu Ezkaraitarrak. 3 Zabalak eta atzean beste 2 egin ditu Ezkaraiko pilotari biziak. Gaskuek eta Etxebarriak egindako bana izan dute, Gaskuek 5 galdutako azkenean, Oierrek bakarra galdu du. Atzean egindako tantu bana izan dute atzelariek. 5:34 pilotaka da, gehien Victorrek, baina Zabala ere gerturatu zaio azkenean. Ordu bete eta 2 minutura zijoan partidaren iraupena, emaitza ikusi duzuen moduan 22:14. Eta ez dakit gure lankideek sailkapena sartzeko aukerarik baote daukaten, oraindik jardunaldi honi azken partida geratzen zaio, bai hementxe daukazu. Ira batean prestatu dute. Bakaikoa eta Elizegi 9 punturekin daude, hauek hor izango dira playoffa jokatu beharri gabe finalerdietan. Salaberriak eta Erostarbek gaur 8. Lortzeko aukera, eta hauek ere ia ziurtatu egingo lukete. Eta ondoren, Victor eta Gaskue 3. Postuan geratu dira gaurkoa irabazirik, Zubizarretak eta Ezkirotzek ere 5 dituzten, atzo pasara undia hartu arren. Zabala eta Etxebarria 4 punturekin daude, Alberdik eta Uriondok 3 dituzte. 3, hauek, bueno, ez da gitzalantzan sortu zaitu. Eta gero, gaur jokatuko dute Egigurenek eta Untoriak 2 punturekin bakarrik daude, eta hauek bai, erreakzio bortitzaren beharrean, lehen 2 jardunaldietan lortutako puntuak dituzte gainera, eta irabazi beharra daukate, gaurko 3. Horretan, ez daukate erraza, bikoterik onenetako baten kontra jokatu beharko dute, eta baina irabazi beharra. Eta gero berriz, baina nagusiari dagokionez, azken postuan dira Ezkurdia eta Tolosa, baina azken jardunaldian irabazi egin zuten Altuna eta Martijaren kontra, eta gainera, bueno, ikusten ari gara, Altunak eta ere zer egin duten azken 2 partidetan. Azkenen kontra galdu eta liderre irabazi. Bai, txapelketan aldatu da, esan nahi dut lehenengo itzulia ikusita edo lehenengo partiduak ikusita, eta nabarmen nik uste bi gauza gertatu diela, ez? Espero etzen abiska ba, Elezkano eta Zabaleta galtzen hasi direla, partidu azkeneko bia galdu inditu, eta gero Peña eta Albizu 4 jarraian irabazitu, eta hoi, beste gauza askon arten, eraman doza ilkapena, ba, estutzea, ez? Akordion ba balitze bezala, ez? Baina estutu inda, eta bueno, eta gaurko partidua garrantzitsu izango da bibikotentzako. Irabaziko balauti Irribarri eta Reztusta ja aurrera pausa handie playoffei behitu ezkeo, eta Ezkurdia da eta Tolosak irabaziko balute argie ikusiko lukea, eta bueno, eta beren eskuengo litzake sailkapena. Bai, ja aurkari zuzenen kontra jokatuko lituzkete ondorengo partidak, eta gaurkoa irabazita haiengandik behintzat bibikoterengandik puntu bakarra batera geratuko lirateke, eta gauzak estutu egingo lirateke azki horretan. Ikusiko dugu zer gertatzen den laster gainera.
dira gaurko partida nagusia jokatuko duten lau pilotariak Ezkurdia eta Tolosa eta Irribarria eta Rezusta jada aski beroturik eta lehen erakutsi dizuegu promozio mailako sailkapena eta bai edarkizegoen, gure lankideek edarkizaukaten izan ere Albertik eta Uriondok eta Larrazabalek eta Salaberrik bihar jokatuko dute Tolosan. Jaialdia aldatu eginda, Tolosako jaialdia, Bengoetxea seigarrena zen han jokatzekoa. Tolosako azken partida izango zukeena. Gainera, baina atzo Markinan min hartu zuen bihar egingo diote azterketa eta ea lesio larririk ez den eta ikusiko dugu ez da arrexa izango datorren larun batean Labriten azken partida hori jokatu alizatea, baina ikusiko dugu. Lehen mailan onelaxe daude gauzak, Elezkanok eta Zabaletak azken biak galduaren lider jarraitzen dute, baina argi, Laso eta Imatz eta Altuna eta Martija seina punturekin daude. Irribarriak eta Rezustak gaur irabaziko balute, haiek ere seigarrena lukete. Teinak eta Albitsuk hauek ere reakzio ederra izan dute azken jardunaldietan, bost punturen jabe dira, launa dituzte Jakak eta Mari Ezkorrenak eta Urrutiko Etxeak eta Arangurenek. Eta Ezkurdiak eta Tolosak gaur irabaziko balute, ba seigarren postua puntu bakar batera lukete. Alegia gauzak estutu egin dira bi borroketan ere, bi borrokagunetan. Eta Ezkurdiak eta Tolosak irabaziko balute, gehiago estutuko lirateke oraindik, ez? Martina Erauskin. Bai, aurrera, Elena. Bai, hemen txenago, artekarien artean, eta ondo-ondoan Martina Erauskin, arratsalde Martin. Bai, atxaldeon. Bueno, ez da jora du, diruak, zer dio katedrak? Diru, etatzen da urdin, 150 horra egiten. Favorito bi ezkerrak. Bai, lehen gune partidu gona egiteti datortze eta diru ebeen alde dau. Zurire, aien ale gustatzen? Bueno, nire irutitza lan amango diela, besteke puntu beharren dare eta partidu irutitzat neko gorra jokakote duen. Lan asko gaur hemen? Ez, lan gutxi. Eta nik uste baino jendeare gutxi gogar. Jai edalako ez dakit baino jende gutxi torre. Eskarrek asko parte. Bale, gero arte. Jende gutxi bai. Lehen da biziko sakia esan da bezala. Irribarriaren zat eta badoa aramarra. Beiren, egon eta azela mutil, eh? Denak ere, bat laroita marretik gorakoak. Banan banakoak, mutil. Bai. Ezkurdiak bolea zerantzun dio. Sakeari atzera Rezustak, ba pilotaka da bana jo dute jada. Tolosa. Lan asko kentzen duen aurrera ia dauka Xabik, baina bilotzaile hauen aurka nik uste alere dezentegin beharko duela. Bai, pasature erraz pasatzen baitue, biek kolpe handiko bi pilotari die. Horentxe, bezala. Bai. Horain bila doi Herriberria, ezker bolea, engainatu egina izan du. Atzera Rezustak. Erreboteko zulutik, ongi Xabi. Ezker bolea, jaso Ezkurdiak. Irribarria, eskuinez. Erra! Iru, ezkerbolea jo ditu. Eta hirugarrena tanto izan da. Aurreko bolea hori Ezkurdiak ez du eskun berak nahi bezala sartu. Aukerako etorri zaio Irribarriei, bino bai alaxe bukature. Bueno, eta zuke ipatuzo, asko launtzeko alta dela Joseba Alaxe da. Fisiko gita lan aparta egiten do, Joseba da. Eta lehenbiziko tantontan ikusi da, eh? Ez pasaio guztiz pasatzen mintza pilota, urrutiti badare, saiatuko dela. Boleaz sartzen, aldun guztie Xabiri launtzen, Xabi Tolosari. Eta lanak banatzen pixko bat.
Irribarria. Orain txokora ezker bolea. Atzera arrezustak, atzera goioaten ezki utzi Josebak. Hor ere sartu eginda. Eta bainate gorain honetan oso urruti jarri nahi izan du pilota, gora alde egin di ordea, bana! Elkarrekin irabazitako txapel bat badute binaka, Irribarriak eta Rezustak 2017. Urtekoa hain justu, finala hementxe irabazi zuten. Bengoetxea eta Larun beren kontra. Nora sakatuko du Joseba. Erdira, ongi Irribarria. Ezberdina da pilota hau, Zpiragotik ibiltzen da, urdinak ateratzen dutena bino. Ilunagoa ere bai. Bai, hala da. Tolosa. Ongi, Xabi. Ongi. Hormabikoa boleaz. Earki bildu du. Irribarria gorain erasora pasa nahirik, keinu. Ongi ezkurdia. Asko sartzen jokun ezkurdia, hasiera hontan. Naiz eta pilota erresak ez izan, urrutiti badare. Rezusta. Jaso Tolosak. Erori egin zaio. Eta Irribarriak jasotzerik ez, bi eta bat gorriak aurretik. Bai, pilota aldatu indue gorrik esaten ginen pilota ezberdina da, nik uste frontisetik irtera gutxixego daukela, eta lurrean ere azpiragotik ibiltzen da, kuadroak ere kuadro gutxi ibiltzen da, eta irudipena ematen do kanpotik bilatuko duena dela pixka bat. Ba, bueno, batetik, baina rezusta, azpitik heldu dien pilota horik, eskun sartzea gehixio kostatzen zaio. Eta beste alde batetik, pixka partidu gortzeare bai, ez? Pilotak da gehiago jo behar izatea urdinek, eta aldi beren, Joseba Ezkurdiak ere, jokun sartzeko aukera gehiago izan ditzan. Hai, pasatzea zailagoa da bai, pilota honek. Dexente zailagoa, esango nuke. Rezustak eskatu eta atzeratu, ongi. Horre de Joseba sartu da. Erra. Bai. Irribarria bila. Ja, ongi. Kantxoa. Motz-motzean, erkilotakoa. Lenguan Zumaian. Gantxo egindako tantoak izan zituen batzuk eta garrantzitsua da ikerrentzat. Gantxoarekin saiatzea, boleaz indarrikaragarria ematen dio, baina anguloak askoz ere hobeto baliatzen dira gantxoarekin. Baita gero bikote urdine kolpe ikaragarriko bikotea da, eta igual kolpekin partiu bat irabazi dezakezu, baina azkenen txapelketa bat irabazteko kolpez ongi hotiaz aparte, bukatzeko garaian ere, bukatu imar diela tantoak. Eta fin joan barra dau, eta Iker fin baldin badau bukatzeko garaian, bikote urdinentzako aurrera pausa ondie da dudik egabe.
Ezker bolea orain, indartxu, pasa. Aze abiadura eman dion. Oso ongi aramarra. Bitanto, ederregen ditu. Eta hau, azkeneko momentura arte nola gordedun gaina, kolpea. Etzen prezizu ikaragarrikoa, baina abiadura hundi eman baitio. Hor, ja. Etzen batera erraza horri ustea. Irribarria. Ongi, tolo, eh? Eskuin ezkerbolea indartsua berriz ere, Ikerrek. Beste bat! Keinu, atzelariak eskatu egin baitio. Beinat! Erkirekitakoa! Eutsi, Josebak! Erraduk, Beinat! Bai, eman ere. Bai, bai. Lekurik izango aldu, Xabi. Bai, tokitza, kontuz, kontuz, Xabi. Kolpea tiratzerik ere ez. Bai. Lau eta bi. Ederra bilautaka da. Eta ederra tantoa. Bai, eta hasiera hontan, beinat gorrin pilota geixio kostatzen zaio gozatzea, baino altuera eta orokorren altuera eta ongi emanez frontisen, eh? Sartzen, gozatzen eta altuera biskoa tematzen dionen dauken beso azkar horrekin erraz jartzen du hemen erreboteko zulo inguru hontan. Irribarria. Konzentratuta. Ongi baina. Ongi, Xabi ere. Ikain, anoetarra. Seiter ditik. Resusta. Irrigarriaren ezkerbolea txokora, eraman ezkurdia, gapzeta, zeu! Errebotera. Kusu harria. Errebotera sartu pilota aurretik. Ezkerboleaz behartu eta gero zinolako sotamanoa jo duen. Aparteko distirarekin, Iker. Eta guain arte hasiera hontan, baditu egorri bitanto ineketa, baino orokorren edo kolpekin pasatzen nahi dira, eh? Bai, bai, bai. Asko ematen. Sekulako errebotazoa izan. Bai. Aze zartara. Aze grazia. Boste eta bi. Indartsu bat, eutsi Josebak. Bolea. Tolosa. Indartsu. Atzera Xabik. Ezker sotamano bikaina ezkurdiak. Oso ona, zabalea gainea. Boztu. Bolea, ongi Iker. Erki baina.
Altu erazin eman ez da bile, Xabi Tolosa. Frontisa ezin aprobetsatuz, txikabar. Bostetik Iker. Gantxoa. Kontra gantxatik eraman, bolea ezkordiak. Alduen lekutik sartzen. Bai, alduen. Berriz. Eskatu Tolosak eta ederki atzeratu. Gainean. Forma bikoa, iritsi eta jokaldia Ikerrek berak ere. Ongi Zabalera. Ezkurdia. Atzera berriz ere. Jaso Beñatek. Zenbat lan egiten ari den Arbizuarra. Seus. Tantoa mendian hartuta bukate, baina zin bukatu. Eta hortxe zeukan ba. Begia antxe txokoan jarri du. Baina begia txapa gainean pilota txapa pera joan zaio. Ia tantoa osondo landuta gero. Irribarria zabal-zabalean zegoen. Eta rezusta urrun. Osongi mugitu eta gero begira, eh? Zenolako abagunea izan duen. Londia zegoen, antxe zegoen tantoa, baina txapapera joan zaio. 6-2. Zintzurra bustitzera etorri dira. Lau pilotariak azken tanto gogorronen ondoren. 53 pilotaka da jo dituzte. Azken honetan denera 164 dara matzate. Iker Salaberria, Arratsaldeon. Bai, berdin Lena. Zer iruditzen partidua? Ustekabekorik ez orain arte edo? Bueno, ez dakit, ez. Nik uste lauak ongi jokatzen nahi diala, lanen ongi egin dira, baina, bueno, igual rezusta gehiago dominatzen nahi da, eta, bueno, nik uste hor dola pixko diferentzia, baina, bueno, guandikan partidu asko dut, eta nik uste gortu ingo dela partidu guandikan. Bueno, Joseba Ezkurdiarena kep badu meritu, eh? Azte lan egiten ari den. Bai, bueno, Joseba dakiu ez, pilota asko kentzen dio atzelariri, lan asko jendo, ritmo aldatzeko kapazitatea ondia daukio, eta bueno, nik uste ongi dela bakarrik, bueno, azkeneo tantori beti jontzila tantozuna, baina bueno, nik uste lan esikiko gula Joseba guandikan. Bueno, zuek lasai, 7 punturekin, finalerrokotako txartela bideratuta, gaur partida duzue, sailkapenaren zuloan dagoen bikotearen kontra, egikuren eta autoriaren kontra. Bai, baina bueno, beste partidua bezala atere behar du, bestela gure ez badu jokatzen, galdu ingo dugulako, lana asko mango dizkiutelako, eta bueno, nik uste intensitate igualak inate behar duela partidu duzitan, eta bueno, gaurko puntua guretzat oso oso importantea da, gaur aterezkero nik uste ja hanka eta erdi behintzat semifinalten egin dugu inula, baina bueno, partidu hon batin, eta ber, hogeita iraiatzeko kapaz ban. Suerte izan, eskarrik asko. Eskarrik asko. Goizu eta argaztea, lan erra egiten ari da urtengo txapelketan ere erostar berekin batera. Azken saikatuen kontra jokatuko dute gaurko partida. Egiguren eta Untoriaren kontra. Rundi kanpora joan zaio. Hau ere oso bortxatuta. Ez zuen batera erraza bihurritu egindu gehiagitxo azkenean. 7-2 eta Joseba atxe den gunera ator. Ez dakit zote duen partida eten nahiko orain honetan. Bai. Bai, alaxe da. Esertze erabaki du. Iragarkietarako baliatuko dugu etenaldi hau. Zazpi eta bi aurretik dira, Irribarria eta Rezusta. Igorren galdera, bikote gorria aurrerako balitz aukerarik ikusten aldiozue, Abel. Bref, txapelketa hasieran favoritoen artean ez zeuden, ez? Bikotea, baina aukerak nola, ez ba? Joseba Ezkurdia da, eta Xabi Tolosantzako lehenengo txapelketa da, baina bikote hau bere amatxe maldi bado, bikote gorra da, eta gero ja hor txapelketak aurre egiten duen, hor ez da bakoitze, joku ebakarri gor tentsio handia egiten da, urduritasunak, kezkak, bat eta beste, eta
askotan ikusi du favorito geztienak aurrea egiten eta aukerak hasieran pentsatzen duna bikote hau bere ematen badu oso gorra dela eta eozin bikote gorrek beste bikotei irabazi diezaiokela. Aukera beste bino gutxio ditue teorin baina hemen denak pilotan asko jokatzen dira. Holaxe da. Beste batzu bino gutxio esan edo, bikote favoritoak bino gutxio esan nahi dut, eh? Hasieratik esaten ginen, ba, Elezkano Zabaleta, Peña eta Albizu ere favoritoen artean sartzen ziren, ba, zeuden hiru bat bikote, ba, hortxe behar du finalan ingurun, teorian behintzak, gero, ze gertatuko den hor daki. Baina aldetxo politxe lortu du partidu honetan, urdinek. Ia zortzitabi. Behartu geukitu ditu egorrik, tanto pare batetan. Baina behartu gendu dien hortan, defentsa hona erakutsi du urdinek. Eta hoi sinale hona da beti bikote batentzat. Erasoan badakiu, zea alduen, baina gero defentsan ere erakusten badue behartu dituenetan, koño, ongi daudela, egun hona duela defentsan ere bai, zaila da, hau irabaztea. Keinu Irribarriak. Azpiter ditik Tolosa. Eskuin xota manoa, Irribarriak. Botez jarri da Aramarra, atzera. Leku txarrera. Leku txarrera joan zaio azken unean hor postura horretan Josebak baliabide ikaragarriak ditu, baina gainera etorri zaio pilota, azkenean punpairez, baina oso behean hartu behar izan du ongi jartzeko denborarik ez eta hor txegu zuen. Nik uste hemen sekretu izan du dela frontisei dunen nabarmen bera indula ez. Frontisera joan den bezala Josebak erasorako aukera ikusi do, baina frontisei dunen guztiz bera indo, eta azkenen atzerak aioan barri izan du do. Antzit egen togiri txarren eragian. Irribarria. Etorri zaio bainati. Tanto hau egin beharra daukate gorriek. Gantxoa, oso bizia. Bolea. Eraman bainatek. Este bolea bat. Eta Irribarriari txapara joan zaio. Hirugarren tantoa gorrientzat. Andoni Gaskue, arratsaldeon eta zorionak. Bai, arratsaldeon lehen eskerrik asko. Bueno, bosgarren garaipena erreskan lortuta txapleketa beste modu batera ikusten da? Bai, ala da ez, ba, ziren, ba, bos partio segidan galduta, ba, pizkat, ba, ja, pizkat kanpoan ikusten genuen, gure burua, eta, bueno, orain, ja, buelta eman diogu, ez, orain, konfiantzagia horrekin ari garrokatzen biok, bikote bezala asko sumatzen, eta, bueno, ikusten ari da frontoian, ez, kantxan,
ondo ari garela eta orain ma 5 puntu hauekin ma berriz hor borrokan gaude berriz ere. Harrigarria da bilakaera, lehen 5 galdu eta hurrengo 5 irabazia. Ai, hala da, ez? Ba, hori esan dudan bezala, hasieran pixkat konfiantza galduta gibien biak, ni berria lehenengo txapelketa pixkat nervioso tentsiarekin, ez Victor aldiz nire lagundu nahian pixkat prezipitatzen zen eta bueno, orain pixkat hori aldatu dugu, lehen opari asko egiten genuen, orain gogorrago ari gara jokatzen eta bueno, hori da alde nabarmena, ez? Ez dugula egiten hainbeste opari. Bueno, partidu hau jarraitzen ari zara, zehiritzen ari zaizu, espero zenuena? Ba, bueno, bai, ezkerrak, bikote bezala asko ari jokatzen ez jotzagi handiak. Egia da, ezkurdiak eta Tolosa lehen guaztean altunari da irabazita konfiantzarekin etorriko ziren, baina, bueno, momentuz alde ikusten ari da ez, bi ezkerrak asko jokatzen eta, bueno, momentuz partida ongien amaten ari dira. Hauek bere egiten baldin badute iaia ez zinezko lana bihurtzen dala aurre egitea. Bai, hala da, ez bikote potentzia askorekin ez biak, ez? Jotzaile handiak eta bueno. Bere joko egiten badute min asko egiten dute beste atzelariari eta bueno, oso zaila da jokatzea holako bi jotzaile aurka. Eskerrik asko. Bai, eskerrik asko Lena. Andoni Gaskue bostetik bost azken bost partida irabazirik, Victor eta bera hirugarren postuan jokatu dira eta Igorren mezua izenik ezpaitik jarri eta ni lehen mezua bidali duenean naiz konturatu. Gorriei aukerarik ikusten aldiezue lehen partidako gorriengatik ari zen Igor eta jakina. Victor eta Gaskue oso bikote arriskutsua da Victorrek ematen dion abiadurarekin eta erakusten ari den sasoiarekin eta gero Gaskue ere pixkanaka patxada gehiagorekin jokatzen eta bai, aurre saltsa izango da promozio mailan ere. Bai, saltsa izango da. Nik uste Gaskoa izanen dela bikote gorrintzako beso oso bizia daukean mutilek die, baina egia da batzutan pilota ere erresamar galtzen duela, eta nik uste bere buru, Gaskoa izanen dela hoxe ez, bere bururi eusten dioan pixko bat, eta sendo jokatzen duen, sendo jokatzen baldin badu, berez, hoxe, zuloak irikitzen ditue, miniken dio aurkariri bere kolpekin, eta noski bere aukerak dugiko ditue. Eta hemen partida aitean dara mate, haze ezker boleak da Irribarriaren azkenengo hau ere. Indar handi eman dio eta begira zeinen ongi neurtu duen zabaleko arrastoa, ez da hobeto neurtzerik. 12 eta 3, Irribarriak 6 egin eta bat galdu, Ezkurdiak berriz, egindakorik ez oraindik, eta galdutakoak 3 bai lan asko egiten ari da, baina mendean hartuta euskate, Irribarriak eta Arrezustak, ea gauzak zenbateraino aldatzeko gai izaten den bikote gorria, bere alagara Bilbotik, partida honen bigarren erdiarekin. Ama bi eta iru. Lehen da biziko partidan ama sei eta iru. Irabazten hasi dira. Victor eta Gaskue. Azkenean emaitza itxuratu dute. Zabalak eta Etxeberriak, baina partida irautzeko itxurarik ez dute eman une batez ere. Eta Ezkurdiak eta Tolosak ere ez dituzte lan errazak. Mendean hartuta uzkate. Atzean Arrezustak gehiago da. Eta Irribarria oso ongi jokatzen, bera ere. Ematen eta bukatzen. Eta defensa nahi barri izan duen ere ongi. Pilota kentzen eta aukerako pilota behintzat ez diuzten Ezkurdiari. Tanto batzutan behartu ditue, gorrik urdinek. Baina gehienetan beraiek gehie dominatzen urdinek. Indarrean eskatu eta atzeratu Tolosak. Jaso bainatek. Kantsoa,
Zera irri berriak. Bolea Zormabikoa eskopiak. Eskapada egin dute. Pare bat argazkilarik eta gure aurreko kamerariak. Kamera, gure kamerariak babesa badu, baina argazkilariek ez. Begira. Azkarrate zaio gainea, eh? Oso, azkarrere. Leku arriskutsua da hori. Ies egindako pilota asko joaten da horra asko indarrean gainera. Lau eta amabi. Ezkurdiaren sakea. Ordu aukera, gantxoa, Jaso Ikerrek. Soko bandeja da, dikain behinat. Non daun, eh? Orain besagain atzera, eutxi Ikerrek erraz. Eta Xabi Tolosari bizka bat pozoitu egin zaio ezker orban. Sufritzen ari da, anoetarra. Desero sodabil. Iotzaileren aurka, az titulan errazak. Pozoitu intzaio eta hemen pasa inei zituen pixko bat, nik uste. Berez eusteko pilota zen bino bi aurkari gaurren baitzeuden. Eta, ja, mani nahi diot eta... Bost pilota saskian. Eta sei garrena, sei zenbaki duena gainera. Horrentxe jarriko dute urdinek jokoan. Pilota berria da. Horrein arte gehien erabilitakoa. Laua izan da. Arekin amaika tanto jokatu dituzte. Ongi eutsi dio Tolosak. Ezker bolea bikaina edaman. Bien tartera nahi zuen, atzera Xabik, ezin pasa ordea. Toki guzitan dago bainat, eh? Ai, ai, ai. Ezkurdia, eta erori egin zaio. Izan ditu aukerak, baina urdinen defentsa ere, bai. Aipagarria. Amalau eta lau. Bai, alaxe, dazuk esan dozona, urdinek defentsa nahi behar izan duduenen ere, gehien eta mitzat sendo. Bikotenei eransten badiozo, kolpe handie. Boi berezkoa daukea, Iker Irribarriak errematen fin baldin badau, eta defentsan gainean sendo badaude, ja, bikote latza da, beste gerasko jokatzen du eta galdu dezakea bino. Piskoa bueltatuz, beste zea, beste erabatekoa da, eta beste txapelketa bada, baina Victor eta Gaskue berak ere, uste du ez, eso bizi ditue, baina azkeneko partiduta, behi da, bizitasun hori mantentzen dit, gauz eharra egiten nahi dira, baina asko ze pilota gutxio galtzen, eta zenbat, eta defentsan eta sendo gore bai, zenbat balio izaten nahi du horrek, irabazten nahi dira. Azkartzi joan pilota hori, baina txukunantzean eutsi dio Tolosak. Urrengo pilotaka da, bederatzi eta laur denetik jo behar ordea. Irribarria! Ongi Iker. Bebetik irekitakoa. Gainera etorri zaio. Josuaren pilota hori txapa gainean izan da, aurre xamarrean zegoen Iker, ai. Eta jartzeko garaian ez du asmatu, hemen ikusiko duzue. Gero azkar etorri zaio gaineare bai, ai. Josebak hemen txak kutxu indo pilota. Hor txu duzue. Bizi jodo. Oskarren tantoa.
urdinentzat. Bihar Bengoetxea seigarrena gatzoko lesioaren ondorioz ez du jokatzerik izango Tolosako partida, baina jaialdiari eustea erabaki dute. Iñaki Artolak jokatuko du Leitzarraren ordez. Lauterrietan hasiko dira partidak, ez da telebista semana izango jaialdia, baina oso jaialdi polita da. Alberdi eta Uriondo Larrazabal eta Salaberriren kontra lehendabizi promozio mailakoa. Ondoren Altuna eta Bikuña, Artola eta Albitzuren kontra. Eta azkenik Agirre eta Larunbe, Dario eta Galartzaren kontra. Bai, ez da jaialdi. Bai, ez da jaialdi berdin, Ingatzen azkeneko partidu zen Tolosa mino, Altunak eta Artolak jende asko ditzen du, Tolosa mereziki. Inguru hortan, azze tanto. Ezker zehar zoragarria izan da Arbizuarraren hau. Josebak egin duen lehenbiziko tantua. Baina bikaina, beira. Bai. Bote zola pasatzeko gauzeko songin berra dode, tala xinditxo. Abia dura eta behi da bote non ikendun, Horretzen behatzik sartzen, tarte hortan. Biek talka egin dute hor sorbalda, sorbaldaren kontra, azebi sorbalda. Baina biak zutik. Ez turdia, duera bat gozatu. Rezusta. Eroritakoa baina gainean, ongi ger, legutan jarri du. Gibain jatere. Ezker bolea txokora. Epa! Txokoan eta irrist egin du. Irrist egin du Ezkurdiak. Batzuetan arrastoren bat zapaldu du ez. Gero edo izaten da hemen nik uste aurrera gozegoela, baina aurretxe duzu. Bai. Ez zuen arrastori parean, baina... Bai, baina ja badia, bat bino gehioia irristin duena partidu honetan. Lehenengo partidu eta oinkoan, hiru bat aldiz edo irristin du, pilotarik. Biktorren bat kontrakantxan izan da, baina hau kantxan zen. Hamabost eta hamasei, Irribarriak zazpi egindako. Datorren ostiralean hasiko da 11. Jardunaldia bi mailetan ere eta Hendaian. Hendaiako Beltzenia kirolguneko Daniel Ugarte pilotalekuan izango gara. Salaberriak eta Erostarbek Larrazabal eta Salaberriren kontra jokatuko dute promozio mailan eta partida nagusia ikaragarria, Elezkano eta Zabaleta, Laso eta Imatzen aurka. Hala da, bai. Baita lehenengo bi postu hietarako borroka oso interesgarria, herri baita? Bai, hoize. Bai. Eta are interesgarriagoa, gaur Urdinek dirudien moduan, azkenean irabazten badute. Antxaragoaz. Irribarriaren ondo-ondoraino. Jaso Tolosak. Indartzu aramarra. Eta tanto. Indarrean. Bai. Iker. Aurrelariak biak dira oso indartsuak, baina desberdinak. Irribarria luzeagoa da. Eta ikusten da txispa hundiarekin dagoela, eta bueno, belauneko lesioaren ondoren pixkanaka, gero eta hobeto jokatzen, ikusten da belaun hori ongi dagoela,
eta oso kontutan hartzeko bikotea dau. Alaxe da bai, tatenak ditu beren hobek eta txarragoa, baina buruz ere lasaiago ikusten da Iker Irribarria, eh? Irudipen hori ematen du. Bueno, tanto inedo ez inedo, bere buruari ongi eusten edo kontrola hondikin jokatzen. Tolosa. Atzera. Irribarriak. Erantzun bikaina Xabirena. Azkurdia jokoan hasi nahirik, alduen egutik saiatzen. Eta horrengo honetan zer nolako bukaera eman dion. Aurrekoarekin jokoan hasi du eta azkenik aurrera oso ongi joan da bila. Eta azte gantxoa jo duen, motzen. Oiei da bilatzen askotan, hanketara jokatu Irribarria, pixkoat bi urdinek ere mugitu arazi berezik Iker Irribarria. Gero, ba, bueno, ia pilota ez dezaken kendu, urrengon aukera eukitzeko, errematerako edo mingei joiteko, eta guain kontan lortu do. Jardunaldiko azken partida dau, jardunaldiko pilotaririk oberena zein den erabakitzen lagundu nahi baldin badigu zue, aski duzue eitb.eus zehar marra pilota atarian sartzea. Eta laguntzen baldin badigu zue, iritzia ematen baldin badigu zue, kamisete baten zozketan sartuko zaitezteku. Atzera Irribarriak. Ongi Tolosa. Baztertu intzaio. Baztertu intzaio eta eramatera joateko pilota zen, eskua kontu gehiago sartzekoa. Baina, baztertua espalitz bezala kolpea tira egin dio. Eta lurrera erori zaio. Zortzi eta masei. Begira. Ematxera jonda, bai. Joseba Ezkurdia. Pilota garbia galdu du Arbizuarrak. Amazazpi eta zortzi. Da gauzak are zailago. Geratuko zaizkie gorriei. Seigarren postua bi puntura lukete. Gaur galdurik. Lau jardunaldiren faltan. Bai, hau galduko baluen ikuste oso zailarriko litzaiekela, ze batetik behar lukete, bereiek irabaztea, baino bestek ere utxe egitea. Edo ez irabaztea, eta oia lan bikoitza da. Baina tira, momentuz zazpigarren eta seigarren doazenen aurka, jokatu behar bai. Daukate oraindik eta atzera arrezustak. Atzera Ikerrek. Botez jarri da aramarra, eta erraz atzeratu berriz ere. Hankageldian ze nolako erraztasuna daukan. Ez zuen txarra sartzeko. Ongi Tolosa. Bikain. Ezkurdiaren bolea. Irekizen
saiatu da horri Irribarria apurtxo bat eskura etorri zaio Josebari, baina hau ere galdutakoa izan da 18-8. Eta partida irautzeko gaitasunik ez zaie ikusten Ezkurdiari eta Tolosari, berriz ikusiko dugu. Azken tanto honen bukaera hor pixka bat irekitzera joan da. Eskura etorri zaio Josebari, saietxantxetik jo behar izan du hori bai. Eta txapa azpira. Lanak amaitzea falta. Irribarriak eta Rezustak iragarkietara goaz. M8-8 favorito ziren partida honetan. Ezkerbiak, Irribarria eta Rezusta arioak doblean. Eta ustezko nagusitasun hori berresten ari dira. Joseba han asko egiten, baina luzimendurako aukera undiri gabe eginak biditu. Oso oso otoreak, bata ezin hobeki gurutzatutako ezkerzearra, beste agantxoa, baina galduak 6. Irribarriak berriz, eginak 8, galduak 4. Uste gorrien interesetako beraientzako txarra izan du delare bai hasieran ies egin dietela partiduan. Beraientzako hobea zen beti partidu berdin joa do, partidu erdira berdin joak iritsi, eta hori beste partidu bat hasten da, ja beldur gehiago, kezka gehiago, favoritoa dinerak ere eskuare moztu ikentzaio igual, aukera hori dau behintzat, baina hasieratik ies egin baitie, urdinek. Baitiete. Zabal-zabaletik, Tolosa. Osteterditik, baina. Gaizkilloa. Zirrizta. Keinua. Jokoan, erki pausatu du, eta tanto. Ongi ikan. Hor aurreratu eginda aurkaria lekuzkanpo zeudela bila joateak berak ere asko balio zuen, naiz eta gero keinu egin. Eta gainera oso ongi pausatu du txokoan. 9 egindako ditu, eta 9tik 7 airez. Nola engainatu duen, eh? Hor kontu, hor hanka pausu aldatuta da, zegi zailetu den. Da, azken unera arte ez du bururi galtxa, eta kontu zibile garri izaten da. Eta artekariak ba eserita. Den denak ere. Benjamin, Hilari, Holanda, Martin, Rufino eta Miguel. Lan gutxi gaur. Jende gutxi ere etorri da, eta partidak biak alde hundikoak. Beno, asakea laur regiorain Irribarriak. 9 eta 19. Aizki jodu, emitxe duzu, eta lauko arrastora heltzeko dezente falta izan du. Metro bat antzu. Ezkurdiaren sakea. Olea zika. Sokora. Ongi, Xabi. Bozatu gabea. Atzera Josebak. Ongi bainat. Oso partida serioa jokatzen ari da Bergarako atzelaria. Eman eta defentsan ere sendo, eh? Irribarria.
Erasora pasatu da hor Ezkurdia. Bolosaren ezkerkada luzea arin etorri da. Baina atatzeraka eta ongi eutsi dio. Ze erraz atera zituen horik, ez? Eskuntze, ze eskugozo. Eskugozoa da oso, bai. Hau, etzai ordea, hain ongi sartu. Eskuan, Irribarriak galdutako seigarrena. Bederatzi egindakorekin segitzen du. Hortxe hau zuen. Amarreta emeretzi. Ezkurdia. Naita ardira. Eraman bainate, gaukera du, gantxoa kanpora. Ez du esmatu horrere, aukera oso oso polita zuen baina. Hogei eta hamar. Aukera honazun bai, bi inguru hortan hartu do. Hini guztek goiti bera jona izula, eta ez dola bera nahi bezala, eta pilotare ez dela hola atera goiti bera. Goiti bera horren angulo gutxi denen ezpada asmatzen, hoxe edo arrisku ikaragarri, kanpora joateko. Ostiralean Jaka eta Mari Ezkurrena nagusitu ziren, Azpeitian, atzo Markinan Peña eta Albizu, eta Iruñean Altuna eta Martija. Hiru jaialdietan ere, jende asko eta giro aparta. Gaurko laugarren honetan, jendearen erantzuna kaskarra. Zale gutxi bildu ditu gaurko partida honek eta jaialdia bera ere ez da jokoz oso aipagarria izaten ari eta bi partidak ere batere emoziori gabeak. Esan dizu egun moduan hirugarren bat ere izango da, baina hirugarren hori ez dugu emanen. Promozio txapelketako partida jokatuko dute. Irribarriaren azken sakea izango dau. Ezkurdia Sotamanoz. Sotamanoz ikarrere. Zabal-zabaletik bildu. Ongi gainera. Forma bikoa. Igarri egin dio. Ongi Ezkurdia. Ezker Sotamanoa gaizki joa. Jokaldi Eikerrek ezain ona. Sotamanoz beinat bera ere. Berriz hortzegoan, eh? Diker ez usta. Sartu egin da, Joseba. Oso botea. Ara? Afala egin du pilota horrek, oso azpitik joan da. Bai, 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 bai. Eta azken unean zer egin duen Irribarria. Era bat, ustekabean harrapatu du Ezkurdia. Ustekabean harrapatu gaitu ikusleak ere. Hogeita bi eta amabi. Garaipen oso garbia eta merezia eta seigarren puntu. Irribarria eta Rezustaren zat. Bere alagara protagonisten elkarrizketekin, estatistikekin eta sailkapenarekin. Ze altxatu imar du? Hogeita bi eta amar irabazi dute, amabi esan hori dut lehen, amabi ez amar tanturekin geratu dira Ezkurdia eta Tolosa, eta iragan astean lortutako puntu horrek beste poz bat eman zien eta aukerak gehitu, baina gaurko hau porrot mingarria da. Bikote honentzat gauzak are zailago jarri zaizkie. Gerosiago erakutsiko dizu sailkapena, baina protagonistaren bat
ondoan izango dugu honezkero, Elena? Ba ez, Xabier Iker Irribarriaren zain gaude. Bueno, ba, estatistikak gainbegiratuko ditugu. Orduan, Iker ondora doak izun bitartean. Ezkurdiak eginak oso oso gutxi, biak dotoreak, baina oso gutxi, galduak asko gehiago, zazpi Irribarriak azkenean sei galdutako izan ditu, bai? Sake bat falta ere bai, azken aldera, baina egindakoak amar eta grazia hundiarekin jokatu. Dejadaz egindako bat, azkenengo horixe, partida dibukaera eman diona, Irribarriak dejadaz, airez bajarra egin du Josebak, gantxoz, Irribarriak zazpi, gehienak goleaz, bakarren bat gantxoz. Moztuta egindako bat, Josebak, atzean egindako bi, Irribarriak. Kolosak eginik ez du izan, galduak lau, Rezustak egindako bat, bi galdutako, baina jo askoz gehiago jo du Rezustak. Eta Tolosak nahikoa lan izan du. Bikote indartsuoni aurre egiten mendean hartu dituzte. 427 bilotaka da, denak ere 100era iritsi dira. Rezustak 100, Tolosak 103, Ezkurdiak 110, gehien Irribarriak berak 124. 56 minutu pasatxoko iraupena. 22 eta 10 Irribarria eta Rezusta garaile 6. puntua eta liderren ondoren 3 bikote 6 punturekin. Sailkapenaren aurretik goazen orain bai Elenaren gana. Iker Irribarria, zorionak. Eskerrik asko lena. Bueno, 22 eta 10 emaitzak ez du gezurrik. Ez dio gezurrik. Bueno, bai, ez, igual haieke tanto desente galdu dituela, baina momentu askotan defenditzatu gauza jo, ez. Joseba hor aurren sartzen zanen, velozidadekin minik jentzian. Eta gero igual bai bukatzeko garaien, ez, BFI dituela, baina bon, nahizta, bita bita marra irazi, ba, uste, defenditzea datu gauza jo, bai. Txispa hondiarekin zabiltza. Gusto, nabil, ez, unaskutatik ondo, antzematen da, ez, ondunera joku egiteko. Ba, bueno, eskuk ondo behar duela, sotamanokin guztua, boleakin eblozia ematen, eta bueno, izan, ba, bueno, okerrago ongea, eta ondo gaudenen, ba, desfurtoin behar. Bukaerare politia, mandioztu partiduaren? Bai, guztua, ba, usez, indako partidukin, hor tanto batzuk efaia ditu, baina, bueno, izan, ja behin bentaja hartuta, eta hori izan da klabea, ez, egualde haiek ez dira asko hurre hau gure akatzekin, eta bueno, izan, partidukarare politia, eta guztua. Bueno, bainatek ere oso partidu serio egin du, garaipen argia lortu duzue, eta 6. puntua eskuratu duzue. Azte saltsa dagoen lehen bi postuen burrukan, Iker, izan ere Altuna Martija, Laso Imaz, eta zuek 6 punturekin, eta bat gehiagorekin, Elezkano eta Zabaleta. Hala da ez, hasieran esan gendun, zaila izango zala hemen, klasifikatzea, garesti goziela puntuk, eta hala ikusten da, ez? Daniel eta Jose ba ematen zuen errexe izango ziela aurreneko postuetan, bi partio aluta atzeko irazin dugu, eta bueno, hori ja puntu bat dauzku, ez? Hemen ikusten da, pixka despistau ezkeo, batzeko suma guztien duela, eta seitun etortzen dela atzetik. Bueno, elburu garbia zuen kasuan ere, hoxe, ez? Lau partioren faltan, lehen bi postu horietako bat eskuratza izango da, noski? Bai, nik uste dori bigarren mailako helburu dela, ez? Horneko helburu da, partio bezala, horreko aste bezala, ba, serio jokatzea, tanto gutxi ere galauz, eta bakigu hori inezkeo, ba, lortuko deula, ez? Baina, bueno, bitarten, uste ez deula hori helburu nausi bezala jarri behar, kanpenatu segin golukelako, eta, bueno, nik uste helburu esan dizuna, ez? Sensazio ona hobekin segitzea dela, eta hori etorriko da, ez? Horneko bipostutan egon behar badeu, egon gobea, baina, bueno, bintzete, esan dizuna, ez? Erratxa ona jaber segitzen dira. Horren diposibili guztan duzu, ez sailkatzea zeuek, 6 punturekin lauren faltan? Bueno, ez, igual ez sailkatzea ez, baina horreneko bitan ez zeotea, ba, bueno, hori zail dago ez, bai sartzea, eta, bueno, bai kanpon galtzea ez, igual, ia, nahiko izan ditekela, baina ez dago deskuidatzek ez, hemen bi partidu, hiru partidu jarraian galdu ezkeo, ba, 6 etortzen diatzeko, eta, esan dizuena, ez, pixkate despistau ezkeo, ba, bize presio horrekin jokatzea, ba, ezkenduke nahi bintzat. Zoriona, gozatu gaurko bintzat, eskerrik asko. Bale, zuri. Gertaliteke, 6 punturekin bikoteren bat kanpoan geratzea.
gerta liteke. Baina arrisko hondirik ez zaie ikusten azken bi postuetara amiltzeko. Une honetan, amarregarren jardunaldia osaturik, honela xedaude gauzak sailkapenean. Elezkanok eta Zabaletak azken biak galduta ere lidertzari eutsi egiten diote, 7 punturen jabe dira. Irribarriak eta Rezustak, Lasok eta Imatzek eta Altunak eta Martijak 6 puntu dituzte. Eta momentuz, oraindik ere, ba, ligaxka bukatzen den arte, Pantoa beraz orokorrak agintzen du eta horregatik une honetan Irribarria eta Rezusta bigarren, Laso eta Imatz hirugarren, Altuna eta Martija laugarren. Bosgarren postuan dira Peña eta Albitxu. Eta gero 6. eta 7. Jaka eta Mari Ezkurrena eta Urrutiko Etxea eta Aranguren. Tantoa beraz orokorrean oso alde txikia, elkarren aurkako tantoa beraxa Jaka eta Mari Ezkurrenaren aldeko. Eta azken postuan daude Ezkurdia eta Tolosa. Egoera oso oso zailean, kritikoan, baina hauek matematikoki oraindik kanpoan ez daude. Urruti eta Aranguren eta Jaka eta Mari Ezkurrena eta horien kontra jokatuko dute datozen jardunaldietan eta beraienak irabaziko balituzte. Aukera txoren bat izan dezakete oraindik, naiz eta gauzak benetan makur geratuak izan. Rezustarekin dela uste dut, Elena? Ez, baina Rezustarekin, Xabi Tolosarekin bai. Erki, aurrera. Bai, bueno, Xabi, ez duzu, pasan larun batean Laberriten zenuen aurpegi aleirik. Ba, bai, bai, azkenen bikote honen kontra jokatzea zaia, eta gaur ikusia zea ladakaten, da, hola jotze ginen pelota oso zaia aurre iten, da, gaur nahuz izan dia gaiek antxan. Bai, hogeita bi eta mar kolpea, ez? Ba, guztak, gure lan egiten saiatu geha, ez da nahikoa izan, nik uste ez teula, ez da desastrea, baina behin kontrako batzeko nahikoa ez da, eta, bueno, ba, bikote bat hain nagusian, ba, olako emaitza bat suertatzea, eta ez da, ba, aurrea segi eta lanen jarraitu. Joseba alegindu da, gogotik ez du laguntzen. Bai, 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 Josebak lan asko indu, pelota txarra asko kenduiz, ba, partiduro bezala, eta bueno, hoxe izan gure asmoa ez da, behar ba aurren jokua pixkan nastu, baina zaila zan, ikusita ze abida urata ze kolpe ematen zen pelotai, eta ez dut izutena, ba, hola jokatzen unen pikote bate, ba, aurriten oso zaila. Eta, egoera da, dena izan da, ikusten dio zubikoteari aukerarik oraindik sailkatzeko? Ez da, egit, oraindik ez da izan aukera duzkeu, no, nola da, sailkapena egia esan ez diot asko erreparatzen, guri inporta diguna, ba, gure maila eman aldan einen partiduro, eta bueno, partidu gira azten alegin dut, eta bueno, gero aukera balin badude, ba, asaiatuko aukera horiek aprobetsatzen, baina bueno, garrantzitsuna gure maila ematea eta aurra segita, aber, urrengo partidutan, ba, bueno, partidu gira azteko aukera gidozun. Amore eman ez bintzat? Ez duxe, ez duxe, hemen amore ematea alperri da. Olako aukera bat egita aurreneko maila jokatzeko, bueno, netzako izugarria da, eta asko hain ez disfrutatzen Joseba egin, eta txapelketa gehatzean ade bai alaxe segin nahi dut. Eta, bueno, ba, esate izutena, ba, hurrengo partidu behidatu, aber, nola jokatu behar deun, saiatu ba, partidu itan gure maila ematen, eguneko une ematen aurreko azten bezala, partidu hiek albalin ba irabazten saiatu, eta gero esan dizutena, ba, aukera baldin badaude, ba, aukera horiek probesten saiatuko geha, baina, bueno, garrantzitsuna gure maila eman, eta datorren partidu ba, bueno, aukera irabazteko aukera egitza. Animo, eskerrik asko, Xabi. Eskerrik asko zuei. Xabi, gaurreko urteren batean izan ditu aukera kordezko lanak egiteko partidaren batean, baina titular hause du lehen da biziko txapelketa eta bi punturekin bakarrik egon arren Ezkurdiarekin gozatzen ari da eta azken partidara arte den dena emateko prest. Biak ere, honen bestez emango diogu amaiera gaurkoari pilotazaleok atzo Labrit pilotalekuan Altunak eta Martijak Elezkano eta Zabaleta izan zituzten aurkari, partida horren zati eder batekin utziko zaituztegu 8 bitarte, albistegiaren ordua iritsi bitarte, ea bihar Oñatz Bengoetxeari egin behar dioten azterket mediku azterketa horretan ez den lesio larririk irteten eta larun baterako osatzeko moduan den ez dirudi erraza, baina bueno, ea behintzat ezer larririk ez den hori garrantzitsuena. Eta gero gogoratu datorren ostiralean
Endaiako Daniel Ugarte pilotalekuan izango garela. Partida ikaragarria, partida nagusi hori. Bueno, beste ere bai, baina berezik partida nagusia sekulakoa. Elezkano eta Zabaleta, Laso eta Imatzen kontra. Lazer baduzue, ordura arte, pasa asteon. Ogizan.